Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak beste egun batez zur eta lur saio honetara gaurkoan ere etxetik grabatzen jarraitzen dugu. Saioari hasiera emateko Julen Arburua Artzai eta Gasnagiarekin jarriko gara kontaktuan. Ondotik haragizko behien sektorean Álvaro Garde izanen da gurean eta azkenik saioari amaiera emateko Leitza aldera joan eta Gotzone Sestorainek kontatuko digu Leitzan martxan jarri zuten ekimen bat, baserritik etxera deitzen dena eta gainera ikusiko duzuen bezala ekimen honek jarraipena izanen du. Saioaren hasieran esan dugun bezala, hementxe dugu hor ordenagailuaren beste aldean Julen Arburua, orabidean dago noski, Lekarozko auzoan, eta badakizue bera Kortariko bordan bizi dela, eta beraiek hartalde pollita dute, gasnategia ere, eta egia esan, azken aldi honetan, azken hilabete hauetan edo urte hauetan, oso indartsu, kalitatea handiko gasnak egiten, eta hortxe, txapelketak esaten dutena. Julen, lehenbiziko gauza, ezagik, suposatzen dudana bezala, etxaldetik zaudetela, ongi zaudete edo? Bai, ongera marko dugu. Mitxe, etxean tieto, bertzen azera aldatxu goten ginen, baina, ez da kanpotarri ikusten, movimendu ez da ikusten, eta horrexe. Bai, zuen eguneroko martxan, behar bada aldaketa hondirik ez duzu ikusiko ez da, ez? Azkenean, Kortariko borda pixu bat orabidean hor dago, nahiko bakarrik zaudete, eta lasaitasun osoan, ez? COVID-19 hori oraino iristea zaila izanen da bere gisara. Bai, alde hortatik egunerokotasunean segitzen dugu, normaltasunean etxean behinpin. Gero, hoxe, kanpotarrik ez da ibiki, eta, jende guztia etxean dabil, eta orduan pixka bat moldatu inbehar situazio hontara, eta banaketak iten etxetara, eta dendetara segituz, eta horrexe gabiltza. Bai, batipat sumatuko zenuten, aste santutan, ez bereziki, aste santuetan beti ere jende gehiago ibiltzen da, eta urtengo aste santu triste xamarra joan dire. Bai, hoxe, salmenta hundi iten da bai aste santu eta udan ere bai, eta, alde hortatik, aurten tranquil egon behar izin gara segurazki, eta hoxe dudakin noiz arte izango den, ez dakik inorek, orduan ez jakitasuna nauzi. Bai. Pixko bat jendeari gogoratuko dugu, zuen gasnategian, pixoa noiz hasi zineten gasnak egiten, noiz hasi zenuten denboraldia? Hasi ginen azaro erditsutik goiti, umetzen hasi ziren, eta bendu lehenetik goiti hasi ginen gasnak egiten, eta martxo hasieran nola salmenta hasi ginen egiten, eta salmentan hasita segidan viruson gati gelditu zen dena, eta hortxe, hemendik intzinea kusi behar noiz arte izango den, nola gaiaki den, momentuen, ezin gara kexatu, etxetara eta banaketa poitek egiten egara, eta tiendak ere aidire majoa hartzen, eta hola segitzen dugu. Bai, hori da, ez, maiatzan sartuak garaia, eta, pixka bat egia esan, herrietako dendak eta normalitate oso zere funtzionatzen dute, jendeak aukera du denda horietan, zuen gasna erosteko ere, eta gero aipatu duzuna banaketa etxeetara. Nola egiten duzu pixka bat, nola izarete lehen baino banaketa gehiago egiten duzu zuzenean etxeetara? Bai, hemen inguruenta ez dugu honiziten. Inguruenta gehien batu tienda honizetan saltzen da gure gasna, orduen badakiten hon saltzen den, eta gero hor Gipuzko aldean edo Iruña aldera, aparte xo dauden herrietan, eta bertan saltzen ez badugu eta hola, igara banaketa egiten. Baina, alba da behinpin, saiatzen gara gure saltzen dugun lekuetara bideratzen alden guztia. Bai, eskaera horiek egiteko eta banaketa horiek,
personalki zuek egiten duzue edo ze sistema erabiltzen duzue? Bai, bueno, hemen Gipuzko aldera edo balimada Iruña aldera hurbil samar, momentu zaigara kukiten, astean behin edo bi astetai behin, eta bertzea jaurruntxago balimadire paketariaz biheltzen dugu. Eta tiendak beti bezala pare bat astetik pasatzen gara repartu egiten. Bai, iazko urtea bereziki, izugarri urte hona izan duzen, sari edo txapelketa aldetikan, ez dakit aurten gasna egiteko orduan ja pixko bat zeharka behitzen duzuen ere pixko bat gasna bereziren bat egiteko, eta bueno, zuen helburua da azkenean eguneroko gasna hori ona egitea eta gero hautatu hortikan gasnaren bat. Bai, hoxe, bueno, egunero saiatzen gara albezain ona egiten, eta bueno, gero ikusten da, gero xago baitzen gara probatzen, eta hola bere izten dugu. Baina aurten ez dakit ze izango den, ez dakigu izango den txapelketik, ez den izango, ferik izango dugun, ez den izango, hortxe gaude pixka bat. Aurtengo txapelketa hundiena izango da nik uste gasna, hartzen guztiak gasna saltzea. Bai, hori da. Bueno, ez dakit, zuen hartalde aldetikan, aslanan sartuak zaudete ere, hartaldea pixo bat neko ja estabilizatua duzue, kopuru aldetikan, adin aldetikan, zer nolako hartaldea duzue? Bai, 350 bat buruko hartaldea dugu, eta bai, ja tamaina bat hartu dugu, eta bueno, gehiago ez du berez aipatzea, gero laguntziek iritsi behar dien egu partean, eta bueno, horrekin moldatzeko gizan gara. Behiak ere bat dugu, eta orduan etxeko lauak, aita ama eta bi anaien artean badago denentzako lana non joka. Bai, eta pixo bat gazta edo gazna kopurua ere, iaz, suposatzen du, salmenta aldetikan, bikainoan entzela, ez? Beti ere prensan agertzea, txapelketak irabaztea laguntzen du, eta alde horretatik saltzeko arazorik ez? Bai, azken, bueno, normalen beti ongi saldu izan dugu, eta azkeneko 2 urteetan, hobekiago oinik, eta urtere normalki urte ona behar luke alde hortatik, baina, bueno, virus hau etzen inun programatu eta, bueno, aiatu da, eta holaxe pastu beharko da, eta, denen artean aldezain fite pasten dugu, eta pazientzia pixka beharko dugu. Bai, ez dakit, ekoizpen aldetikan, gasna kopuru aldetikan, berdin, ekoizteko asmoa duzue, ez da gaitza izan, bueno, azkenean saltzeko asmoarekin dana, ez? Bai, momentuz ekoizpena igual txua egiten jaz bezalatxo, bakarrik ez dakigu kusiko da intzintxago, baina igual ez palimada salmentaik segitzen edo, igual beharko da lehenago antzutu, da, bueno, ez dugu erabaki, abuztu arte nola itzen garen, gero xago ikusi beharko da zertara jokatu. Bai, ardi gaznaz gain, behi gazna ere egiten duzue, ez dakit, eskaera izaten ere behi gaznaren kasuan? Bai, izaten da, beti gehiago nausi da ardi gazna, baina, bueno, behi gazna ere saltzen da, eta, bueno, bai, konten. Bai, ez dakit nola moldatzen zareten etxean ardiak eta behiak izatekin, jaizteko orduan, ja martxa hartu duzue lagun artean? Bai, ja martxa hartu dugu, eta, bueno, gehiago igual aite ibiltzen da behietan, nahiz eta ardietan ere aitzen den, eta, bai, denak ibiltzen gara gauza guztietan, batzuk bat duzte lan gehiago bestea baino, ni gehiago gasnateian, ama etxean gasnateian alda guztietan ibiltzen da, aita gehiago behietan ere bai, anaia gasnategi ardietan ere bai, bueno, denen dako bada. Esku asko izatekin, aukera ematen du gehiago ere, isialdiareko ere, altolatzeko, gaur atxaldean non barru nun bai, beti eskua bata besteri beharra den lekuan laguntzeko, ez? Bai, hortako ongitortzen da, bakarriko momentu honetan ez baita gaino eskapatzeik, bueno, denen artean aizago gara lanen, bai. Bai, beti ere badakigu, bai ardiantzat edo bai behintzat, posible den heinean, ahotik sartzen den abazka hori kontrolatu ezkero, gero ere ematen duten ekoizpena, kalitatea handiagokoa dela. Ez egit, bazka aldetik handa moldatzen zareten, etxean dituzuen lur saiekin daula, edo ze bazka egiten duzue? Bueno, etxean parte handi bat saiatzen gara alan ibiltzen, bai ardi eta bai behiak, eta, bueno, ja batugu belaiak instante
belarriteko, beste batzuk orain utzi berriek, eta hola, baina, bueno, saiatzen gara aldun guzti etxanin, eta ala ere pixkat erosi behar izaten da, baina, bueno, aprobetxatu benpina alandare produktu on bat lortzeko azkenen importantea dira, beraiek, hoen puntu, hoenean den deik belaia aprobetxatzea. Bai, beti ere, eguraldian menpe egoten zarete, ez? Badakigu nola den, belar sasoia nola joaten den ere, ez? Hegoaldien arabera eta ekoizpenen arabera, beti ere negurako eskartzen da, ez? Bai. Aurten momentuz behin belar aldetik eta temperatura goxoa ditu, uri esko zen, baina pixka bat, eta ez az alde hortatik ez da problemi. Gero egiteko garaian laguntzen du, baina momentu ongi. Oso ongi, Julen, ikusten zaitu ongi zaudetela, eguneroko lanean jarraitzen duzuela, hori seinale ona da, eta espero dugu, lehen gauzak normalitatera voltatzen diren, feriren bat egiteko aukera baden, lehiaketaren bat ere nola ez, eta badakigu konsumitzaileak, zuen gasnak ere modu desberdinetatik eskura eros dezaketela, eta esandakoa. Mila esker azalpen hauek emateagatik, zaindu eta izango dugu elkarren berri, Julen, eskerrik asko. Bai, mila esker zuei, zaindu zuek ere, izan ongi. Oraingo honetan, ordenagailuaren beste aldean, Álvaro Garde dugu, badakizue bera arraioztarra, Aragizko Behiekin ere etxean lanean laguntzen ibiltzen dena, Pireneika arrazakoak noski, eta Álvaro, lehenbizuko gauza, zer moduz zaudete etxaldetik? Denak bezala etxe inguruen, guk egerran orain animaliak batugunek suertea badugu, eta ikustera gaten gara, horiek bazkatzera, belai ez aldatzera, eta horren harriman etxetik atratzen gara. Orduen, baserritarra garai batean igual, nolabait esklabu izantetik, gaur egun askatasun pixket izetera pastu gara. Bai, zuen kasuan, Aragizko Behiekin, Pireneika arrazakoak, urteko adreia bat, ez, Behiekin, etxean? Bai, etxean betitik izan dire behiak, Pireneikak 2003 inguruen batu gintuen, baina bai, etxean behiak betidanik. Bai, momentuan hazienda guztia kanpoan duzue, belageita eta aterita edo ez? Bai, martxo ondarian hasi ginen arratzen, eta gaur egun gehienak kanpoan dire. Erdi barren bat edo hemen etxinguren, baina bertzegize kanpoan. Bai, ezakit, pandemia honek, COVID-19 honek, nola eragin duen pixka bat zuen eguneroko martxa horretan, haziendaren martxan edo ze aldaketa izan du dire pixka bat? Gure egunerokotasuni dagokionez, egieran aldaketa unitzik ez du karri. Karri duen aldaketa da, bi anaiak asunten etxean gaudela, nire kasuen goizetan eskolako lanak inbar izaten dut, eta orduen behatzietek bi ordek arte benpin betetzen saiatzen ez, eta gero baitare bertze hainbat ordu sartu bat dire modu hontan laniteko, baina nahian kasuen ostatuek eta etxek ditunez, etxean dago, eta gurasoei laguntzeko eskuet gehiago badute. Eta gero mugikortasun aita dagokionez, egierran haziendak dugunek nahiko askatasun dugu alde hortatik, bertaz mugitzen algara hazienda bazkatzera, haziendak tokiz aldatzera. Orduan, lan horietan ez dugu aldaketa unitzik somatu. Eta gero egie da pentsuek behar izan ez gero edo bazka behar izan ez gero, horiek ere ekartzen dizkigutela etxeraino edo guere gaitezke horiek erostera. Orduen alde hortatik behiretuz, zailtasun handik ez dugu izan. Gero hor dago bertzealdia eta dago komertzializazioa, eta alde hortan bai nabaritzen da. Aratxeak guk saltzen dugu hemengo arategietara, eta, klaro, kontsumo gutxiago da. Hemengo arategiek lan naunitzite dute bertako jatetxe, bertako ostatu, bertako tabernekin, eta hori gaur egun ez daude funtzionamenduen. Eta turismoi dagokionez ere, baztan inguruen, eta bertzetokietan ere ez dabil inor. Orden horrek, saltzerako orduen prezioi jaustia edo gauze motxelago saltzea hartzen du. Bai, zure nahiaren kasuen ere, jatetxe bat badu ere, jatetxean ere bertako aragia, zuen aretzeren da aragia eskaintzen zuen, eta hori sumatuko da ez? Bai, orain arte bazituen 6 bat aratxe hilek etxekoak
eta ostatu ereki zuenetik, bueno, jatetxe barkatu, eta kasualidadez, konfinamendue hasi baina aste bat lehenago hile zuen bertzaratxe bat, pues, aste santuei behir eta hola, eta egieran orain alde hortako salmenta gelditu de. Ostatuek etxe daude, ez dakigu noiz arte egonen diren gainera, horiek ezin dire segurazki azkenak erekitzen izeten direnak, eta bai, hor nabarituko dugu. Eta gero erranduten bezala hemengo arateietan tare saltzen da, baina goze motxelago daie. Eta ez dakigu noiz arte egonen garen hola, gero etorkizunean ere ze pastiko den, baina bueno, hortan ere nik uste aukera ona dela aprobetxatzeko erteko guk ere bertako produktue kontsumituz edo kontsumitzen baitugu, gauza unitz inditzakegu ez bakarrik gure sektoriei dagokionez, eta baite bertze sektore unitzei behir ere. Azkenean, hemendik atratzekin kontzientziatzen bagara, bertan kontsumitu behar dugule eta bertako produktuak erosi behar dugule, horrek gure lana eta bertzea unitzen ere haunitz arristiko daku. Bai, bestetik ere, bueno, maiatzan sartuak gaude, eta ez dakit, bazkaldetikan, behiaketa kanpoan dituzue, belarrak egiteko orduan, aurten ere, lehen korteak da ematen hasi dire, belar siloboloak egiten dituztenak, zuek gehiago okerrez baina manago, idorra egiten duzue? Ez, siloa egiten dugu desente, bai. Eta orain asteko puntuen gaude, elduen astean pare bat asten buruen pentsatze dut hasiko garela. Bazkak nahiko prestatuek dugu batzuk benpin, eta hoiekin hasiko gara. Bai, hori da, azkenean behiak aziendak bere martxa jarraitzen du, ez horrek ez dugu lertzen olako pandemiaz, beraien martxa jarraitzen dute, kanpoan oten dire, bazkakin bar dire, eta zuentzat garantzitsua dena, abeltzainentzat, bada diru iturriak, ez? Eta ikusten badugu saltzeko nahiko lankin dabilela eta beti bada arazoren bat, ez? Sektorean. Bai, lehenbiziko gauzek gaur egun denek printzipala dena edo beti ere printzipal izan dena da osasune. Eta hori da gehien bat igual kezkatzen aldakun ere. Baina, bueno, gero hortik aintzinet, zu gerran duzun bezala, animaliek beren martxa segitzote, haiek ez dut ulertzen konfinamendu gauden, edez gauden, eta guk alde hortatik martxeakin aintzine segitu behar dugu. Orain gure bertze baldintza bat dugune da eguraldi, eta eguraldiek laguntzen dakun bazka horiek inalizeteko eta alik eta bazka hoberenak ere izen daitzin. Bai, Pireneika arrazarekin beti ere lanean, eta badakigu Pireneika arrazak bilakaera izugarri egin duela azken urtetan, alde batetik hor dago Nafarroko Aspina elkartea, eta beti ere buru kopurua haunditu da, eta garbi dago bertako arraza izanik, kalitatea ere horrei lotua dago, eta baztan aldean azken urtetan oso feri garrantzitsu bat egiten da, Iraia Hondarrean, eta beti ere Euskal Herri mailan ere arrakasta handia duena, eta turista, abeltzain eta jende asko erakartzen duena. Aurten maiatzean sartuak egonik ikusten ari gara bazter guztietako bestak bertan behera geratzen ari direla. Baduzu zu ere, Albaro, elkartean zaude pixka bat, antolaketa lanean ere, baztango udalarekin ere laguntzen ibiltzen zara, ze berri duzu feriaren inguruan, oraindik urruti geratzen da, baina ze aurre ikusten alduzu? Galderoi haunitzetan indateten galdera izan da, ez bakarrik feriei dagokionez, bertze haunitz besten inguruen ere. Baina, orain gauden garaietan egonin zaila da galdera horri erantzuten. Orain dugun egoera kusite eta gauzek ze martxai diren kusite, pues, gerta daiteke ez zitia. Baina, oiniken ez dakigu deus, ez gara bildu egoera baloratzeko toi azkenean ez dago gure esku. Hoi, osasun agintariek erranen dakute, baitare gainetik ditugun alderdi politiko, eta, hortan dabiltzan jende profesionalek gidatuko dute konfinamendu honen deskonfinamendu edo pandemia honen ondoriak nola jasanen ditugun. Oiniken zaila dertia ininden edo ez den inin, baina ez zitean arrisko ere horregon daiteke. Ez dakik oiniken ez gara bildu egoeraz solastatzeko, orain goz badaude garrantzi edo kezka handiago sortzen dituzten bertza hainbat eta hainbat gai, eta jendea hortan aide lanean jota fuego. Orduen, ikusko dugu
nola iten duen astoketan eraintzinet, badirudi egoera hobetzen hasi dela pixkeka, eta geroz, zei arraikortasun izan den horren arabera, jakinen dugu feria inen den edo ez. Honekin ez du nahi jendeak pentsatzeik ez dela inin, ze igual haunitzetan erten da, bai, arrisku dago eziteko eta errandute ez dela eginin ez. Nik ezin dut erran ez eginen den, edo ezin, niken ez gara bildu baloratzeko. Baina, bueno, egoerak, berak erranen dako zepasten den. Bai, pixka bat, oraindik asko geratzen da, baina beti ere prebentzio neurriak beteaz, distantziarekin, bisita gidatu bat izango baliz bezala buelta oska eman, ikusten alda. Batipazu diozuna, osasuna da garrantzitsuna eta gerokoak ikusi beharrez. Bai, kontutan hartu behar da, antolatzen diren gauz guztietan denbora luzez behinpin, zenbait segurtasun neurri bete beharko direla, distantzia sozialak, eta holako gauze, gero jende haunitz ere ez nahastea tokiakin batean, hau da foro asuntuak. Orden, klaro, oraindik badaude gauza haunitz baloratzeko eta denendako egoera berri da, ez dakigu honek nolin induen aintzinet, berriz ere bertze repunte bat orkote den, aditu gertauten bezala iraila bukaera urri aldean. Orden, egunerokotasunak erranen dako zer pasteko den, eta nola inen ditugun gauzak. Bai, bestetik ja bukatzen joateko Albaro, Aspina elkartetik, Nafarroko Pirenaik elkartetik, baduzu ez egit berririk, batzarren bat egiteko zen da ez da egin, edo, danak bakoitza bere martxarekin, aziendarekin nahiko lan. Martxoaren 20 inguru hortan urtero egiten da bazkideen asamblea, bertan ematen da urteko informazioa, gero bertze proiektu berriren bat edo baldima horren inguruan solastatzen da, juntare berritzen da aurten tokatzen zen zati bat behinpin berritzea, baina alarma egoeran sartu ginenez bertan bera gelditu zen bilera hoi, eta oraindik ez dain. Orden, klaro, gauza honitz airian gelditu dire. Bai, osongi Albaro, espero dugu danak osasuntxu jarraitzea, azien da beti bezain ongi zaintzea, eta lehen goerari buelta ematen zaion, eta berriz ere, arategiak eta gainontzeko guztiak beraien martxa hartzen duten, eta lehen sektoreak indarrea gehiago hartzen duen, betiko moduan, badakigu baztanen oso garrantzitsua dela lehen sektorea, beste leku askotan bezala, eta jarrai dezala lehengo lepotik burua. Nik uste, nik itxaropena dut jendeak konfinamendu honek balioko diola igual hausnarketa txiki betiteko gai honen inguruen. Eta nik egierran konfiantza dut aldaketa bat somatuko dugule hau bukatu ondotik. Niken prozeso luzi izin dudik ez da. Baina, itxaropentsu nago alde hortatik. Eta, aber irailan, urtero bezala Elizondon ikusteko aukera izaten dugun. Hori izan bardu ere bai, bertza itxaropen bat. Hori da, horrela izan da dira, eta aurreagoia gauzak argitzen joaten direlikan, izango dugu, elkarren berri edo antolatzaileetako batzuekin egonen gara. Mila esker Albaro esan bezala, eta zain du, ondo izan? Mila ezo ere eta animo denei. Aio. Jo. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta beltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Orain honetan Leitza aldera egin dugu salto, eta hor ikusten dugu telebistan edo ordenagailuan beste aldera Gotzone Sestorain, bera askorentzat behar da aurpegi ezaguna, Leitzako emakumea, baserritarra, konsumitzailea, eta Gorritz gasnatiko aztandegiko ere, familikoa, eta langilea. Gotzone gaurkoan pixko bat heldu gara zure gana, badakigu konfinazio honekin, konfinamentu honekin, goera ezoikoa zortatu dela, baserretik etxera programa edo ideia izan zenuten. Pixka bat baserritik etxera dinamika edo ekimen hau sortu zen,
Bueno, zuk oso ongi esan duzun bezala, konfinamenduak ondorio batzuk ekarri ditu baserritar txiki guztioi, ez? Bereziki salmenta zuzena bereziki ez. Guri eragin dio modu jakin batetan, ezta? Gure kasun esate baterako, gaztaren zati handi bat etxetik saltzen ginen, edo ostiraletan herri niken den azoka horretan, eta konfinamenduaren ondorioz, azoka bertan bera gelditu zen batetik, eta gero baita ere, etxerako bideak ere, erabat moztuta, ez? Orduan, gure kasun, gazta kanpora ateratzeko gelditu zitzaigun bide bakarretakoa izan zen denda txikik batetik, eta gero bestetik, kontsumo taldek eta etxeko zerbitzua edo eskaintzea. Baina, Leitzako kasun, esan behar dut, bai konsumo taldea udala eta bertako zenbait baserritar lehen momentutik ikusita ostiraletako azoka etzela ikia posible izanen, hasi ginen elkar lanen, bururi bueltak ematen, irtenbide bat bilatzeko. Eta hola sortu zen, hiruen arteko elkarlan horretatik, baserritik etxera ekimen edo dinamika hori. Esan behar da, lehendik ere konsumo taldea, ni konsumo talde bateko partaidea naiz, Leitzeko kidea, hain zuzen ere, duela 6 urtetik, sorreratik, hilabetean den, bazkidei eskaintza bat egiten ziren, bertako produktuarena edo Nafarroako produktuena, ez da. Eta orduan, hortan oinarrituta, pentsatu ginen, ekimen horri hilabetean behinekoa izan beharren, astero eskaintzea ez bakarrik konsumo taldeko kidei, baizik eta herri osoari. Eta horrela abiatu zen. Nahi baldin baduzu, pixka bat esplikatuko dizut zertan datzen? Bai, hori da. Azkenean pixka baia maiatzan sartu gara, ibilbide bat izan duzu, gauzak aldatzen doaz, zertan datza hori da, pixka bat baserritik etxera dinamika hori, nola moldatzen zarete egiteko? Egiten dugu lehenbiziko konsumo taldek ateratzen du astero katalogo bat, katalogo horretan jasota daude herriko, Leitza eta Aresoko 11 baserritarren produktuak, eskaintzak, bere prezioarekin. Eta katalogo horretan bertan azaltzen da baita ere kontaktuko telefono bat. Telefono hori dago zentralizatua udaletxen eta udal taldeko zinegotzi bat egoten da horren atzean. Eta eskaerak egin daitezke astelehenetik asteazkena, egin zitezkeen, zeren, klaro, hau apirileko ekimen bat izan da, eta maiatzean sartzera goaz. Orduan, astelehenetik asteazkenera iten ziren eskaerak, ostegunerako guri pasatzen zizkiguten, ze eskaera egon zen, zerrenta pasatzen ziguten, eta ostiraletan joaten ginen herriko frontoira, jasotako eskaera guzti horiekin, frontoian saskiak numeratuta, modu antolatu batetan numeratuta egoten ziren, gu produktuak uzten genitu eskaera bakoitzean, eta horrela osatzen ziren saskik. Eta gero, laguntza sareko bolondresak partitzen zuten edo manatzen zituzten saski horiek etxez etxe. Eta hortan oinarritu da, baserritik etxera ekimen hau. Gertatzen dena da, egin ditugu 4 saio apirilean zehar, eta aurreikusten da maiatzerako ostiraletako azoka martxan jarriko dela, maiatzaren bata izanen da lehenbiziko une, ikusi nahi dugu hori nola ateratzen den eta nola antolatzen den, eta aldiberen pentsatu dugu baserritik etxera ekimen hau egoera berrira berregokitzea. Zen ikusi dugu arrakasta izugarria izan duela,
lau astetan 211 saski banatu dira, ja 1.300 kilo janari, erabiltzaile asko egon die, igual 110 bat erabiltzaile edo horrela, eta hori iruditzen zait ikaragarrizko kopurua dela, eta bine aldetik gainera egon da denetatik, baina batez ere 45 urtetik beherako jendea. Eta horrek ematen dizkigu pista batzuk, etorkizunera begira. Zen ostiraletako azoka oso egoera dekadentean zegoen lehendik ere, gero eta jende gutxigo joaten zen eta joaten zena batez ere zar jendea zen edadinetu, Eta ekimen honekin ikusi du, herrin interesa badagoela gure produktuarekiko, jendek erosi nahi dola, eta aprobetxatu nahi dugu bulkado edo bultzada hau, maiatzetik aurrea ekimen berri batekin ero hasteko. Bai. Ekimen berri hori, oker ez baldin manago, baserritik plazara ez izena jartzen diozue. Bueno, oraindik ez dugu jarri hori, baina nik uste dut egokina hori izango litzatekela. Gure arte hitz egin beharko dugu, definitiboki hori jartzen dugun edo ez. Bai, erabaki duguna da, hilabetero, ikusita hilabete produktuak aldatzen joaten diela batez ere barazkik eta horrela, eta gure helburua da garaien garaiko produktua eskaintzea herritarrei, pentsatu du hilabete bakoitzean atera behar dugula katalogo bat, parte hartu nahi duen produktore guztiekin, momentuz hasi behar dugu Leitza eta Aresoko jendekin, katalogo horretan ja ez da egongo telefono zentralizatu bat, jarriko dugu ekoizle bakoitzen telefonoa, eta astean zehar jendek, nahi baldin baditxo, eskaerak egin ahal izango ditu telefono horretan, telefonoz deituta, ezta? Eta gero pentsatu dugu banaketa itxean lagun batetan, baina plazan, herriko, plazan edo udaletxeko karrapen, toki oso egokia da horretarako, eta jarri dugu, finkatu dugu ordutegi bat, 10:00 12 erditara, jendea baldin badago edo gehiago gotortzen baldin bada, luzatu egingo litzatekena, eta hor aurretik egin zaizkigun eskaerak banatzeaz gainera, eramango dugu baita ere produktu gehiago, egun horretan etortzen den jenderi saltzeko. Eta hau, esan behar dut, baserritik etxera ekimena zentratu da Leitzan, baina beste hau bai irekia izanen dela. Pentsatzen dugu ja maiatzetik aurrea jendek mugitzeko aukera gehiago izanen dela, eta hortaz gure esperantza da inguruko herritako jendea ere etortzekoa. Bai, seguru naiz jendea posible badu behintzat hurbilduko dela Leitzara, eta gure partetik zoriondu, alde batetik zuen konsumo taldeak aspalditxotik lanean zabiltzatelako, bestetik begiak argi eta zabali dituzuelako etorkizunak zer eskatzen duen usteko eta usunatzeko, eta espero dugu gotzone dana ongi joatea, zoriondu berez egiten duzuela nagatik, eta konsumitzaileak ekoizleak dute, eta ekoizleak kontsumitzaileena, beraz badanek eskutik hartuta joan ezkero, hobe. Bai, eta gainera esan behar dut, gu baserritar txikien etorkizuna hortik dagoela, saretzetik. Gure administrazioak bizitza guztien traba besterik ez dizkigu jarri. Eta oraingoan ere ikusi da garbi azalera handiak eta hoie bide guztik irekita izan du dituztela, eta azkenen kaltetua gu txikik izan du ezta? Orduan, gure biziraupena hain zuzen hortan dago, kontsumitzailearekin aliantza zuzenak itxekin, eta aprobetxatu behar ditugu sinergia hauek, ekimen berriak sortzen joateko eta indarra ematen joateko gu itxen dugu nekazaritza eredu honi eta elikadura eredu honi. Bai, oso ongi eskerrak eman epatuko dugu internetekin arazoak izan ditugula ere, baina azkenean lortu dugu elkarrizketa egitea, eskerrak eman zure borondateagatik, eta izango dugu elkarren berri, eta noizbait ere posible dugun Leitzaldera lehen behin. Oso ongi. Eskerrik asko zuei,
Bai, beste bat arte, aio. Bai, urren arte. Beste bat arte. Bai, aio. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak emanez zuen arretagatik agurtzen gara datorren saio arte. Ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.